Bide honen bitartez, artezgailu zilindrikun maile zuzentzen edo egiaztatzen ikisiko dugu. Bertan, maile, zake hau, eta bere kontra harrien burun jarri hau erloju konparatzaile bat eta erloju konparatzailean ikutzailea jarri hau maile kontra ikutzen. Orduan, oinengo duguna izangoek, ibilbide guzti hori desplazau eta ikusi erlojo konparatzaile zeron azte baldin bada, hori ikuste zuen bezala, bukaeran zeron amaitze baldin bada, esan nahik guztiz zuzen daola maile. Beraz, oin moitzen hasiko gaitu maile desplazatzea hau, eskuz, eta desplazamento guzti horren ondoren ikusi berdi hau, egiazta berdi hau, erloju konparatzaileek zero markatzen segitza baldin behik, ikusiko hau, maile guztiz zuzen dagoela. Bukatzei hau desplazamentu eta ikuste hau, erloju konparatzaile zeron segitzen. Hola egiaztatze hau, mailen zuzentasune. Hemen ikuste zue, maile zero markatzeula, baina erloju konparatzaile batekin egiaztai hau, zero horrek adierazte igula ondo markatzeu.